Ongi etorri Miluzera, bai. Harin gauz, pisu barik. Horretik ere, festa girosun ozena. Eta pisu barik. Banatu baitugu zakua! Banatu ditugu, 35.100 euroiek. Ondo? Egin dut lo ondo, Ilaski. Nipe bai. Eta jabetu nahi zortaz. Eta frakak zarratu, eta dana ona. Jabetu nahi zori dela gehien gustoko duana. Nik be bai. Jendeari dirua banatzea. Nik bai. Nik dirua irabazten duan bitartean. Datozela gure lehiakideak pasa barrura. Ki, hori ere bai, Eman da, jaso eta eman. Xane eta Unai, Eki eta Unax, Lur eta Maitane. Bueno, ordena mantenduko dugu. Ordena mantenduko. Xanet eta Unai, gabon zer moduz? Ondo. Bueno, esaten baita, zoriontasunaren gakoetako badela, besteen zoriontasunarekin ere gozatzen ikastea. Behengatik postegean. Zuengatik, inbestea, kaso? A ber, ikutzeo zemate. Bueno, ze 3 saiotan hartu dugu veteranoen lekua, 2 sokatirare pasa dira, eta, bueno. Sokatira pasa, ez? Bai, finalik ez dugu jokatu bat ere dirurik ez, beraz? Baina, ber. Baina aukerak bai. Bai. Aukerak bai, gaur be bai. Ze asmorekin gatozu nahi? A ber. Ja, aurrekoan esan un saio, a ber, oin, ja finala usaitze duen behintzat. Bale, egingo dugu apustua sendoagoa, ez da? Esan beharrean horrela diplomazia talde batera utzi, eta onartu, aitortu gaur, finala jokatu nahi dugu. Eta hortarako, Xanet, ze indargune edo ze... Nahi dute, zuek kirol zientziak eta ikasita estrategiaren bat, edo... Hauek kale hau, a ber. Zuzenean hanketara ostiko, ez da? Edo, Xanetu nahi, euren lagun egin. Eta gero tarte... Dirua eurek dute. Lagun egin dabe... Afariren bat gero erortzen da beti, bai. Saioan zehar Ilaski ikusiko dugu ze estrategia hautatu duten. Polita izango da ikusteko. Animo bikote zorte. Bestak beste! Eki Unax! Hau batzuek! Bigarren eguna. 35.100 euro eskuratuta. Zakuan. Sekulako. Eki Unax, zer? Momentuan ez talako siniste, maile. Oina purtsuet, sinistu dugu? Eki Unax ere egin dugun? Bueno, pixkat. Momentuan batez. Baina orain ja pixkat eguna pasatatola. Amaikakoa osatu zenutenean ere, zuen harridura aurpegia. Benetan, amaikakoa? Ba, Eki Unax, ikaragarria besteak beste, 19 urte, batek eta bestiek, 35.000 euro bizatitan egin da, azpitxu bet bakoitzaren zat. Pentsatuko dugu, zer egin, dirua gorde bai, gauzasko daudelako egiteko, baina... Hori erraz esaten da Ilaski, dirurik ez daukazunean. Aurreztu egingo nuke, orain ja irabazita. Bueno, eta aurreztu bai ikastenetara, eta beharko da dirua, baina, haulan, zeo zer opariren bat zeuen buruari? Ni jarraitze pentsatzen, aurreztea eta la, agian igual orain kotxeren bat, ola bigarren eskuko bat. Ondo. Asko berriak ere, etorri dira. Unax? Eki oso ondo. Kapritxo baten bat, edo lagunekin alda festa baten bat haino antolatu hola. Baina zakua irabazi duzunetik aldatu zarete pertsona modura? Ez. Mantentzen dugu klase kontzientzia, giza eskubideak, hori guztia. Eki Unax, sorta hona, upasuak eta zoriona! Hori hona, bikote, ikain. Eta bikote berria gurean, Lur eta Maitane, Gabon, ongi etorri, zer moduz? Kaixo. Ongi? Bai. Ondo. Bueno, iritzarete beste fase batean, zuek? Ez dago irabazteko boteik. Bueno, badago, Ja, baina... Gutxiago, baina... Bueno, azteko, nondik gatoz? Lur? Algortatik. Algortatik zu? Ni Bergaratik. Baina orain Iruñan ikasten dugu. Baina pixukideak zarete Iruñan. Ze ikasten? Musika. Musika biok. Musika, goi mailako musika ikastegia dagotan, Ilaski saio hasi aurretik esan didate, Iruñan musika, eta esan didate, jasa ikasten? Ez. Jasa, ez. Alegia, musika klasikoa. Bai. Gu klasikoa erbaten dugu. Ze instrumentu? Flauta eta biolina. Flauta eta biolina. Eta asmoa, Lur, zezu, esan didazunez, ari zara oraintxe? Bai, azken kurtsoan ja. Laugarren kurtsoa, gero asmoa masterren bat egitea. Bai, hori da, kanpoan Alemaniatik edo. Wow! Eta zure ametsa litzateke, orkestetan aritzea munduan barrena? Bai. Bereziki begiz jota daukazun orkestarik? Ez, Begiz jota daukazun orkestarik horrela nahi nuke sartu? Ez, horrela jotzea izango litzateke. Bale. Musika jo orkesta batean? Bai. Hori da bizi proiektua. Flauta. Maitanezuk? Ni ondio bigarren mailan nago, nik badaukat ondio denbora pentsatzeko segin dana. Zer ikasi ere, bai, noski. Baina gustora ari zara? Bai, oso gustora. Zora garri. Miluzera nolatan? Ze izango da, musika, goi mailako musika ikastegi batetik datorren lemiziko bikotea, Ba, egitxasan da, ikusten ginoan etxian, eta beti Lurrek esateztan bromatan. Venga, guazen, jaja. Eta bendan ezak ginoen, idazte diegu. Eta hemen gare. Gure intereserako gainera Ilaski, ze
musikariak izan ditugu, baina gehiago denbora libran eta bar, bi musikari profesional ditugunez. Ekarri duzu tresnaketa? Ez. Bueno, egin behar ditugu orduan saio batzuk, pixka bat trebatu leku hartu, eta gero nik entzun nahi dut, violina eta flauta, duo txiki bat. Eta laguntxu egin, eta etorkizunera begira, Baita ere. orkestra sinfonikora eta guzenien, zuen hortzu sarie lurren lagunet. Hori da. Eta sartu, eta... Nik monokuloa erosita daukat. Ondo? Dirua irabaziko bagenu, zakua, bueno, orain nahi beste ez dagoela eta bar, baina ze asmo? Bidai bat. Bai, nora? Islandiara edo horrela. Islandiara? Bai, Begira. horrela natura. Bai. Ondo, elkarrekin musika tresnak hartuta eta hango paisaje zoragarri horietan Bueno, zerbait jo. Islandian begongo da txirularen bai. bat, seguru. Bai, egongo da zerbait. Zuke duen barik be bai. Ondo. Animo, bikote zortean! Zorteon, ongi etorri guztioi, adi, miluzeko zakuan, etzen nuen ikusi aurrekuen, ba ustuta dau. Miluzeko zakuan 1000 euro! Bueno, eta zakubanak eta horren lekuko izan ziren, amuleto ere esan genezak, Sortea ekartzen da biltz. Iturramako gure lagunak, hau bazuek! Zazkoitzu! Bai, Haupa! Balur maitane, zeuek erabaki. Lehenengo proban zer gertatuko den, zeuentzat, zer nahi zuie? Guk potokumeak. Fotokumiak zuentzat, xanaitu nahi, Ikusi makusi. Aha, ikusi makursi, eta triboren berbekin. Hori da. Ondo. Eki eta unax. ba, xanet eta unai, ikusi makursi, Animo, batetik sortzira, txia, txokolatea, takoa, arrautza frijitua, banana, marrubia, tomatea, okela. Xanet, arrautza frijitua, Bi, takoa, Hiru, marrubia, sei, txokolatea, bi, txia, bat, banana, zortzi, ai, arrautza frijitua, lau, takoa, hiru, marrubia, sei, txokolatea, bi, txia, bat, banana, bost, tomatea, zazpi, okela. zortzi. Ba... Zaitze aldera, beste galdera bat, Xanet, gustokoena hauetan? Txia. Zalantzari gabe. Eun puntu! No, bikote! Eki unax, zuek jolasten eta jarraitu nahi duzu edo? Bai. Bai. Bai, ez da? Bai. Igual... Pentsatzeko gogoz lehiarako bat ere gogori gabe. Nahi duzuna, Jon, triboren berbak eta. Bueno, ba, dauzkagu berba batzuk, Bai. Hauetxek, hain zuzen. Denbora, eki. Aserre. Aserre? Txilibrizkatu. Aserre, unax. Kaskamotza. Aserre. Txinparta dariola. Erotuta egon. Matrailekoa. Ez. Aserre. Txinpartak dariola. Erotuta egon. Tartada eduki. Aha. Zaplaztekoa. Matrailekoa. Traketxa ez gauza. Moldakatxa. Bikain. Beldurtu atzera bota. Potroak zimurtu. Ilea arradatua duena. Kaskamotza. Zeozer edan edo jan. Txilibrizkatu. Aserre. Txinparta dariola. Erotuta egon. Tartada eduki. Zaplaztekoa. Matrailekoa. Traketxa ez gauza. Moldakatxa. Bai, sartu da. Lau, oso ondo, eki unaz, 40 puntu. Berroi. Beke. Lurreta maitanem. Txirritatxo pozik, besteak beste zeuek ikusten egon da, pasillotik, sartukeran, Ah, bai, esan dit. Ondo, lurreta maitane. Bai, Bai. Bueno, argi dagoena da, doinua eta behintzat, respetatuko dugula, ez da? Bueno, Zuek gozo hartu bera, besteak beste, ez dakit nik krisi existentzialan badauen, Seguru. Bueno, norrez. Ja, bera, bereziki Baina- txirritatxo. Bai. Lur maitane, bakoitzaren oinak hitzak. Mundu honetan dena, Bidaiatuta. Nio. dena lana eta estresa. azken aldian ezin Ahaztu.
gainean dudan. Aldrebesa. Urte betean ardurak. Hartu. Ez da horren Aldrebesa. munduan barna. Bidaiatuta. Aurkituko dut. Burgesa. Burgesa, Topatuko dau. Ta doinuak, Jo, ba, bi, sartu ditugu. Hoi, puntu, Burgesa eman topatuko dau. Bai, seguru. Igual, faltezen zaigu jazz pizka bat. Aukeran edo. Improvisatu, eta bar. Ondo. Txanetu nahi? Ondo hasi gara, Bai. Bueno, basei estrategia horri helduta imintzioka, ekita una bestaldean. Lehen biziko erronda. Hortxe hiru kontzeptuak. Demora. Harry Potter. Palilazoa. Pari bat. Lore bat. Bai, Lore Lore bat bat rosa. bai, Bai, oso ondo, arrosa. Ja biharren. Calambre. Ba, bai. bai. Eta, Eskalada. Eskalatzailea. eskalatzailea, Laguntzaia. Eskalatzailean laguntzaia. zer egiten du? Kamisa tira. Ez, bueno. Arnesa jarri. Arnesa. Arnesa. Heldu. Lagundu. Bai, Bai, ondo. bai. Bai. Demora zedela gota. Bai, zer nahi ziren, nintzen ikusti benetan. Bai, noski. Bai. Zuk ez? Niri guztetan azta maitzen dani. Bai, ez da? Biztor. Venga, ba, puntuak. 60, oso. Oso ondo bada biltza zen, venga, Ondo, irurogeia, bai. Ondo bada biltza zen. Gustatzen zait ikusle moduen, lehiakide hona padien, eta Ja. taula egiten bada lehenenguen edo eroglifiko karin eta gustatzen da. Beraz zuen eta jasketen nobe beharrez, biskor. Ekin unai. Ez da derrigorra. Hartu lekua, lurreta maitan bestaldean. Bikote, bota proposamenak, ados? Bai. Ja, ba, demora. Lemizikoa. Jan. Jan. Mhm. Janaria. Pizza. Bokata. paella, Mm. Afaldu. Afaldu. Bazkaldu. Bazkaldu. Ez? Bazkaldu. Merienda. Bai, merienda. Ondo. Boro. Kantatu. Karaoke. Karaoke. Mm. Borobil bat. Borobil bat. Ez. Zer da hori? Telebista. Bai, ados? Zinema. Aberak abestu. Abeslaria. Aurkezle. Aurkezle. Ez. Zer da? Telebista, bai, zer da? Telebistan. Anuntzio bat. Bai. Bai, iragarkia oso. Iragarki ondo. bat. Kartetan jolastu. Zertan? Bai Poker. jokoa. Poker. Mus. Bai. Pokerrean? Poker mus. Galdu. Bai jokoan. Galdu. Zerrabiz. Galdu. Eztabaida. Bai. Eztabaida. Nola daude? Pasarre. Azer. Bai, oso ondo. Bai. Ondo. Zerto, asarratu barik. Jode, azerre, eta bategia ukabila ere, broma gutxi. Merienda aurrekun esan zendun gozaria. Bai. Gustoko zendula. Bai. Merienda hobeto. Ez? Nik denbora izan ez gero, bosaria. Nik merienda hon bat, meriendarako onena. Bokata bat. Bai. Txorizue. Txokolatia. Txokolatie, beitu ondo. Xanetek dio txia, nik txia. Horzen dozuek, iruroina puntu! Zono, lurreta maitane, imintzioak miluzeko, margatu, proba klasiko bat. Imintzio klasiko batzuk egiteko prest? Bai. Bai, hartu lekua, xanetetan nahi bestaldean. Momentuz, bikain, Ondo, Irukoaren atzetik. ondo. Ea beste bat, lortzen dugun. Denbora. Jan. Bai. Takoa. Kebapa. Duruma. Zaloa. Beste bat. Nongue, Beste era batera lur. Bigarna. bigarna. Etxea. Ez. Mendia. Mendia. Bai, eta zer da hori? Lertu. Bai, Zumendia. Zumendia. Ta? bai, Mendilerketa. Ez ez. zumendia, zer da hori? Zumendian... Zua. Hirugarrena. Alaba. Bai. Zer da? Zugea. Bai, Zugeak, eta? Pertsonari jan, eskua jan. Hortzakai. Kozka egin, bai, Kozka ados. egin. Ja, Lemizikoa? Takoa. Ez da takoa. Bai, hor. Astoa, burritoa. Aplausos.
Mexiko? Bai, Mexiko edo Astotik ere etzen bide txarra, Gero laba, bikote. Lama denporaz kanpo, bai. Sumendia esan da, mendi leherketa, nik mendi lasterketak bai, baina mendi leherketak ere iritsi dira, miluzera. Bueno, bat, Erne. bakarra, hogeina. Bueno, leherketarik ez. Bai. Eroglifiko batzuk. Xanetetan nahi. Eroglio oso ondo egi dago, Osatzen ja, Dagoela, ba. Bere arazoetatik. Bai, Bai, ja ez digu ematen arazorik, berez. Hainbeste izan ditu ja, jaski Ja, baina niri gustaten da, ez da Ados. putxu bet zaintzi Bai, eta... zu zaintzen duzu beto, Hori Baina egia. ez, eroglioia ondo dau, Ba. zanetu nahi, aprobetxatu. Eroglioaren postasuna. Lehenengo eroglifikoa denpora. Noiz egin zuen aizkolari horrek, De bai, De aulki... de aixerlekua. ez? De Aulkia aulkia. ez? Butaka. Bai, De... Dubata. De... Ez. Dubatara. ez? Irakurri? De... De? De... Butaka bai? De taka. Debuta. De buta. Eso, De eta butaka bat, zinean gauz, antzeki baten gauz. Butakari kaken duta, buta, debuta. Unaik gero errexagoan, bueno, ez zigortu zeuen buruak eta. Ez. A ber, orain publikoari galdera, nok hartu dut penie, ez badut asmatzen nok hartzen dau penie. Ondo. Jode, jende hon gutxi horre publikoa. Animo. Asmatuta postuko gara be bai. Bai. Xanetu nahi, bigarrena denpora. Gaixotu eginda, nire muserako. Bai. Bai. Venga, posturak. Bi, koko erdiko, biko eta tea. Begien bikotea, ondo. Ospakizunik beroien ez da izan, Ja. Ze onda, hor krisiren bat publikoarekin? Zertabete, zerre? Ez. Txalo, mesez, 50 puntu! Egite unaz. Txalo danak eurentzat izan zirako. Ba. Lapurtute honek danak, oie, ja, lapurtute. Igual publikoak ere diru goze pizka bat ilazki? Igual nahi dute. Komisioa. Igual nahi dute komisio txiki bat, hemen animatzen Nahi egotia. duzue, diru pizka bat? Begira, hori zen, bai. Eki unaz hasi banatzen, Bai, bueno, ikusiko. Lehenengo eroglifikoa, zuek, denpora. Izebak irakatsi dit. Venga, irakurtzen. Katalana. Bai. Perfecta. Ondo. Katana bat ikusten dugu, silabaka daukagu. Kata, la nota tartien, katalana, oso ondo. Ikain. Bale. Badakizu zer? Pizka bat, mintza praktika eta nire izena da Toni Teules. Antion Telleria, esan zidaten, Jo soc el Toni Teules. Ze ona. Tinc 31 anys. Ze I soc ona. de Tolosa. Oso ona. Collons, eta txalo bero bat, hormez, Oso ona. Toni Teules. Iazket zerran. Ja zabalik, Bai. Bartzelonako atiepe, bai, Beti, antzokietako noski, bai ba. butakak beteta, Bai ba, antzun ikusteko. bai ba. Ze arrakasta honek. Egi unaz, bigarren eroglifikoa, denpora. Maiz, bizitatzen dut. Venga, hasi irakurtzen. Amurrio. Bai. Odo? Amua, Rio de Janeiro, Rio. Bai ba, berez behar Amurrio. luke erantzunak amurriu. Bueno. Ondo, publikoare gari, puntu, oso. Lorren emaitan, para bat eroglifikoa? Bai, asmatuko ditugu. Irribarrea galdua, be, oso. Lehenengo azuek, denpora. Goxoak zeuden, Ke... iaz irakurtzen. Ekan... Ez, alderantziz? Kaen... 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 Ezakit... Kaen... Lokatza? Bai? Kaen... Kaen... Kaen lokatza. Lokatza laburra hau? Kaen... Kaen lo... Kan, kaneloia. Kaen ibili gara, kan, kaletran. Ikusten dugu, kane, loiak, gehien. Bai, Lokatza kane, lapurtxua, ondo loia. esan daia, goxoak zeuden. Bai. Etxean, prestatzen dituzue kaneloiak? Ez, askorik. Ja, ostima. Bigarren eroglifikoa zuek, denpora. Jendez bete zen. Hasi irakurtzen, venga. Pi... Bai. Eta lo... Pi eta lo... Bestera batera. Pi... Venga, ordena, bestera batera. Pilo... Bai? Pilo... Bai? Bai? Zer da? Behien? Mendi... Pilo... Mendi... Pilo...
Jendez betea zegoen pilotalekua. Pi. Lo ikusten dugu ta hori, eta ez da izaten, eroglifikoetan ta esaten dugu. Pi, lo, ta, eta lakua. Hori, egaitxika ordezkatuta lekua, pilotalekua. Labrit, eta zuzu bizitatu hau. Euskal Jain. Punturik ez? Lastima. Animo musikarioi, bat horretan Iluzeko eskuaren gehiago. Opa! Aurrera! Barkatu, ezertan hasi horretik, Lur, zuk flauta jotze duzun ez da? Teknika edo? Pizka bat hobeto. Bai, aholkua zein litzateke? Ez que zio putz egin Ja, oso garrantzitsua putz Egonda egitea. pizka bat horrela. Bueno, dena dela. Hori esan da, saretu nahi, ozen komoinaren bila. Ez entzun eta ez gogoratu hau komeria. Bai? Azken neurketaren arabera hauetako zein gerturatzen da gehien Everest mendiaren garaierara. 8.648 metro, 8.748, 8.848 edo 8.948. 8.848. Bai. Bokala? A. Eta aurrera. Ez da, Bon Jovi denago, Ez, beste bat? Beira, zenbat aldiz entzun dugu, It's My Life. 3, 7, 15. Zazpi. It's my life. Oso ondo. Bokala? Aurrera. Ze arrazatakoa da argazkiko txakurra. Weimarko brakoa, dogo alemaniarra, ardi txakur belgikarra edo setter alsaziarra. Politxe. Oso polita. Esaneku eganera. Gogo alemaniarra. Bai, ez da, txintxoa irudi, Erregotea? Weimarko brakoa. Ze ona. Honek, diez esanekuek. Bai, itxura bintzat. Bai, eta Gero minerita zetterrak bada, eta be bai. Etorri, ardi txakurra be bai. Bokala? Bokala. Eta orain? Txakurari bezala, askatu, askatu. Ez, nola ba. Zei, txokora. Hori ba. Xanetu nahi. Zeiz estali dugu zazpi eskaleren bihar kantuan. Gaizkile bat naiz baina ondo sentitzen naiz. Retiratzen naiz betiko. Falta zaigu hitz bat hor, alere. Mambo! Agur! Ieu! Azúcar! Mambo. Mambo! Ieu. Agur. Agur! Agur! Ia retiratzen naiz betiko. Hor flauta bat. Bueno, biolenare bai, Bokala? Ba, komoina lortzeko aukera. Ez entzun eta ez gogoratu hau komeria. Edo azken errondara salto bestela. Ze bikote? Nahiko lan? Eta? Xanetu nahi. Aurrera ba. Ara, nola du izena argazkiko frontoiak? Edo pilota lekuak? Xanetu nahi. Xanetu nahi dira, Beoti Barratano, Labrit, Adarraga. Labrit. Ondo. Orain ezagutu duguta, bai. Bokala? Ez dago, urik? Komoinik, bai ordea? Ez entzun eta ez gogoratu hau komeria. Venga? Hartzea, memoria eskasia eta gorreria. Ia. Sartzean. Ez dugu esan. Hartzean. Sartze. Esan dit. Sartzean. Komoinik ez? Lehenbiziko eskuan. Zezorrot, danok. Bestaukagu komodinik.
banatzeko aukerarik. Eki Unas, bigarren eskua zegoena izango da, ia komodina banatzen dugun, ze-hotza berogailua piztuko dut. Ze urtetan kateatu zen Evergreen itsasontzia Suezko kanalean 2012, 16, 21, 24. 2021. Bai. Bokala? A. Zen aste borraste. Bo. Eki Unas, entzun! Biktima. Baitoizen kantu bat entzun dugu, ze izen dauka kantuak, Abar irratia, Nafar irratia, Gipuzkoar irratia, Bizkaitar irratia. Abar irratia. Metro Goldineko lehoia, kariezak jota dago. Letrak ere, joa, Onak. segulakoa. Bokala? Bueno, ikusi ze pelikuli, Ona, Eta Dokumentala, udako komentagarria sesioa. guztiz. Bai, ikusi, benetan. Eki Unas, urrengo ronda. Nola du izena argazkikoak? Lokotx, morkotx, hartaburu, hartantxuri. Lokotx. Errobotea? Morkotx. Morkotxa gaztainarena. Xanetu nahi? Iupa! Artaburu! Ez hori zen zuzena, diotu. Bokalik ez, Eki Unas, urrengo erronda eta entzun. Ze talderen bertsioa entzun dugu Akalarraren eskutik. ZZ Top, Aerosmith, Eagles, Supertramp. Eagles. Ondo, welcome to the Ondo. Hotel California. Bokala? Ze-hotza berogailua piztuko dut. Saiatuko gara edo azken erronda? Eki Unas, azken Kaixo. erronda. Neuk erabakitzea dut azken erronda. Bai. Zenbat estatuk osatzen dute Ameriketako estatu batuak? 40, 45, 48, 50. 48. Ez da zuzena errebotea. 50. Ondo? Eta bokala? O edo U? U edo O? Hola! Bikote, bokal bat? Horik ez dago. Lur Maitane, saiakera egin beharko genuke, azken erronda da. Elurra mendietan, dirutza fakturetan. Zuzena da? Bai! Komodina! Ondo! Flauta, biolina eta komodina. Ondo! Bueno, bigarren komodin bat irabazteko aukera ere, bai, Lur Maitane, hirugarren eskua. Eta honela dio, esnezalearen ipuina da hori. Ondo ikasia dago, bai. Zein da azido erribonukleikoaren sigla? Zein da azido erribonukleikoaren sigla? RNA, ERA, DNA, ADN. Erribonukleiko. Erribonukleikoa. Hori. Bio, esan. Erribonukleiko. RNA. Ondo. Bokala? A. Eta aurrera entzun. Eskutatu nizun nere egiak badu, balioa badu neretzat. Nola du izena? Entzun dugun Sara Zozaiaren kantuak. Li. Li. Errotea? Lili. Ondo. Ederra, Zara Zozaiaren Zea hotz berezia, bai. Bokala? Lur, Maitane. Hauetako ze ospetsu bilakatu digu Barbie, adimentxuk! Jon Plazaola. Joni Plat! Jo.
Ken izatetik gertua zegoen, igual? Ken baina- Aitorrozio. Ja. Ken Aitorrozio. Bai, egia da. No. Bokala? Osea, I. Eh? I. Ah. I. Oh. Oh. Esnezalearen ipuña da hori. Beste galdera bat, ikote? Bai. Bazen ba. Entzun? Tchaikovskiren bederatzigarren zen hori. Beste, broma gutxi horrekin, Zenbat aldiz entzun dugu Carolina hitza Shaggy. Hiru. Shaggyren kantuan 3, 4, 5, 6. Ai, Shaggy, zenbat Shaggy. denbora, Shaggy. Zaloba, loba. Bokala? Izan. O falta da. Esnezalearen ipuña da hori. Azken errondara, edo askatu egingo dugu bikote? Beste ronda bat. Beste bat, guaze ba. Ze izaki mota da izugarria eta hiri ikusezina filmekoa? Jetia. Ze polita, Guri bai? Beste ez dakigu baina. Naiz otala ere, Yeti abitu zenabilen esaten krakena baino. Bai, Bai. ja. Nik genuke jakingo, Bokala. Yetiak gero kinkonen modun hartuten hau eta igual hitz egiten Ah, du. bai. edo Zer zeo zer, jaski. igual zeo zer. Min luzen, ondo ari Bai, bai. Gaur ikusten dugu, Baina krakena ez da nondik heldu bez. Bokala bikote? Vale. Ba, begira, esnezalearen ipuña. Aldugu askatu. Behar Beharko. zenukete, Bai. askatu. Geratu. Uste handia izan eta geratu asmo gutxitan. Gutxian, parkatu. Biolinak eta flauta. Erredoblea, zuzena da. Bigarren komodina. Markagailuetara goaz zuzenean, bi komodin banatu ditugu, 340, Bilabona zezoan, errenteria jartzen 370, Algorta Bergara 250 eta bi komodin. Zein da zuzena? Eutxe eukerei. Talde bat agurkutu beharko dugu, proba hau eta gero, senaitu nahi, lehenengo rondan zeu ikastiko zarete erantzuten, Dragoi Bola sagako pertsonaia dira. Son Goku, Freezer, Satan Txiki, Krillin, Son Gohan, Vegapunk Doktorea, Bulma, Son Dika, Dortoka Maisua, Chichi, Muka Muka. Son Goku. Protagonista. Bulma. Ni famosa. Lagun mina. Ez zaitut. Vegapunk doktorea. One Piece. Telesaileko pertsonaia da hau, bikote. Xanetu nahi. Dordoka maisua. Bo. Ezimestekoa. Ezimestekoa. Bai, gaur egun ez bai. zenaia, Dortoka Maisua. Gatza jetxi, ez dakit zer. Dortoka Maisua. Dortoka Maisuak asko du desikasteko. Bai. Ekitu nahi. Son Gohan. Boa, protagonistaren aitonaren eta semearen izena. Semea ezaguna bada. Xanetu nahi. Satan Txiki. Satan Txiki. Hau gaiztaztik emata? Ez du zekina. Edo ez. Hau da hasieran protagonistaren etxaia, bai. Bai. Krillin. Ekitu nahi. Krillin. Kopeta izarra peteta eta... Bai. Xanetu nahi. Sondika. Sondika izan. Hori gexi. Jo, ona lizateke, Eta hegazkinez Pertsonaia mugitzen da. bizkaitarra. Zango duzela da. Eta hegazkinez mugitzen da. Bai. Ekitu nahi. Freezer. Fina hori, barkatu, No. Egia ba. Freezer. Osatu. Edo ez. Venga, Chichi. Bai. Chichi. Chichi. Ondo bikote. Pasara talde, unaz. Son Gokuna. Txikitan ikusi dut. Ondo, ikusitakoe, ederto. Bigarren errondan, zeuek erantzuten hasi? Adi, jatorrian, 5 taldekide baino gehiago dira, edo ziren. Jatorrian. Kortatu Txilmafia kupela, eren egun, 12 tribu, Oskorri, Itoitz, Untza, Betagarri, Lor, Kensazpi. Txilmafia. Bo, asko dira hauek. Lur Maitane. Untza. 6, taldekidea. Xanetu nahi? Eren egun. Bederatzi kidek osatzen dute. Oskorri. 8 kide. Lur Maitane.
Zuzenekuetan milioi bat, Boa. zoragarria zan. Komodina erabiliko dugu, eta errondan aurrera egiteko aukera. Irabaziko duzue. Komodinak dio, 12 tribu, 10 taldekideko osatua. Xanetu nahi. Kortatu. Kortatu. 3 kide ziren, kortatun. Eki honaz. Betagarri. Ongi etorri lagun, bai. 8 Lur kide. baitane. Beste komodina. Kentzazpi sei taldekide ziren taldean. Ekite honaz. Azken erantzun Lor. zuzena. 4 kide. Lur eta maitane. Kale da bale. Itoiz. Klasta Pistols. Osondo! Federatzi kide. Taldea sortuten, 150 puntu. Hirugarren errondan gauzak sutan, lur maitan ezabek erantzuten hasita, gurutzea dute banderan. Norvegia, Suedia, Finlandia, Albania, Danimarka, Islandia, Estonia, Ukraina, Suitza, Georgia, Inglaterra. Ingalaterra. Osondo, gurutze gorria. Suedia. Gurutze horia, kasu honetan. Norvegia. Gurutze urdina. Suitza. Zuri-zuria honek. Finlandia. Gurutze urdina, osondo. Danimarka. Gurutze zuria hemen ere. Estonia. Marra horizontal urdin beltz eta zuriak dira hemen. Gurutzerik ez. Xanetu nahi. Georgia. Eremu zuria eta gurutze nagusi gorria. Eki honaz. Islandia. Osondo. Zuzena daba! 150 puntu ekita honaz. Bigain. Eta markagailuak 3 errondak eta gero, 340. Xanet eta unaik, eki honaz, 670 lareun lur eta maitane. Azte gurutzea bikote, xanetu nahi. Bagenekien gainera ez da, Bai. Islandiako bandera eta, baina bestek ere ez dutela barkatzen. Tira bikote, 3 saio, Nahikua. finalik jokatu gabe joango gara etxera, baina ze jator aritu zareten. Gustora zuek? Oso. Bai? Zer da horrela xanet? Esperientzia honetatik egin baloratuko duguna edo, ze balantze egingo dugu? Ba, taldekideak eta zuek. Jo, ze ondo. Bai, ze ondo, ze Esan, ondo. ze jator, benetan. Unai klasin eta zemazari, Zuek? Pila bat, ez da? Joaten direnak, Presentzialak, bai, joaten zarete. Eta, bueno, argi geratu da, ze girona gorzien, eta zeuen artien lagun egin, eta... Zuek bezalako xeak edo tankerakoak badira, bidali beste pare bat. Klasetik. Bikote, Erezu nahi, eskerrik asko! Ba, berritasun etengabean gabiltza miluzen, Lehiakide berriak iritsi eta aurrera, eta, bueno, eki unax, zarrak berri. Ondo, aberats jarraitzen dugu noski. Aberatsak hemen dauz. Bai, Aberatsak. mentxe. Aberatsak zarie. Badakizu ere, orain sokatiran galduzkero, zaku ere galdu egiten dela. Bai? Nio, ekik segundu erdiz! Pentsatu dugu, benetan. Nola barkatu? Ez, zakua zuena da. Aukera beste finala bat jokatzeko, noski. Horretik hori bai agurtu ditzagun Lurreta Maitane, zer moduz? Ondo, pozik. Irribarretxu, bai? Saio osoan zehar? Helburua beteta. Bai, ez da? Bai, osea, nahiko gaizki hasi baina Oso bueno, gaizki. eman jau buelta. Oso gaizki ere, diot. Komodinak eta horrela ondo. Orain sokatira, ados? Bai. Soka ikasleak igual. Bueno, utziko ditugu musika txisteak ja. Puntu gutxiagorekin erantzuten lehenak zuek, ados? Hartu lekua, eta guazen sokatirara. Demora, zein talde austriarrek kaleratu zuen Life is Life abestia? Paso. Opus, ze fruta zen Wazenbank saioko ikur nagusia? Sagarra. Sagarra. Zein kontinentetan daude Salomon uharteak? Asian. Ozeanian, zein izenekin da ezaguna Demetria Jean Moore aktorea? Paso. Demi Moore. Zenbat egun izan ditu aurtengo otsailak? 29. 28, zein abeslarirekin kaleratu zuen Bruno Marsek Die with a Smile Lady abestia? Lady Gaga, oso ondo.
Gipuzkoako zein herritan jaio zen Ane Santesteban txirrindularia? Paso. Errenterian. Zein talderen abestia da, negua joan data? Zea maiz. Zea maiz. Zein izen zuen bere biziko espioiak telesaileko jantzi horidun espioiak? Sam. Alex. Zenbat da, 77 bider 4 bider 0. Paso. 0? Zero. Zein herrialdetan daude Manarola, Brescia eta Florentzia? Italia. Italian. Zein kiroletan aritzeagatik da ezaguna Kelly Slater. Paso. Surfean, urtean zenbat aldiz bete ditzakezu urteak? Behin. Bai. Europako zein herrialdetan sortu zen skinhead mugimendua? Inglaterra. Inglaterran, ondo. Nola deitzen da Ipar eta Hego Amerika arteko Amerika? Paso. Ertamerika. Atzetik hasita, zein da hirugarren bokala? I. I. Primeran plataformako logoko zein izkik du kolore desberdina? M. Ek. Zein euskal lurraldetan jaio zen Iñaki Artola? Gipuzkoan. Gipuzkoan. Ze hiriburutan jaio zen berriz, Karra Elejalde aktorea? Bilbon. Bilbo izan da lehenago, Gasteiz da zuzena, zein filmetako pertsonaia da Denis Zuko? Paso. Gris, zein herrialdetan jaio zen Mika taldeko abeslaria? Noruega. Libanon, jarraitu zetak taldearen abesti hau. E-O-A, E-E-O. A. A, O, E, O. Lurreko baitare! Semikortxea bat. Bai, bai. Halere, ze ondo, etorri zelkatu lur hori izango zen, hasierako helburua esan Bai, dugu apurtu, bai, bai, bai. Eta leku hartu, baitane, eroso? Bai, gustora. Gustora? Gustora. Lehian jarraitzeko gogoz? Bai. Zegoen zain, urrengo Horikote. Finalean dugu berriz ere, Eki eta Unax. Final bat, zaku bat. Bi final? Bizaku. Bai? A ver. Edo pixkat gizentzen utzi zakuari? Kusko gu. Bueno, zuek pozik. Bai. Galdetu berrik ez dago, noski. Ba, aukeran beste bat gaur. Alba da. Bueno, apaxeagoa, gaur, 1000 luzen, zakuan jokoan, hauek utzitakoa. 1000 euro! Ondo? Oh! Egia da, zuen alde, aurrekoan bezalaxe, publikoa ere. Iturra mati datorrela, irinetik! Zorte hona eman! Zorte hona emate! Apa zuek! Bai. Etxeko ideialdi egin, aurreko 1000 luzen danak ez dagoen Euskal Herrizen beste hauserik. Banatu da. Hemen txegauz, danok bat egiteko prest, eta zuek gurekin egin jolas. Eki Unax. Zer beste lasaitasun bat gaur, Bai. Bueno, Eki Maitek zer esan dau, artista bazara zeme. Hombre, postozi dago. Artista bazara. Zer? Ondo, artista bazara. Zate izuete hori, gurasoek? Ba, tarteka. Bai, atzuta. Tarteka. Aukeratuta, Unaxeki aukeran emonda ze artista izango zinateketen. Pentsa, betetzen da nahi zuiena. Ez dakit ba, margolari, Ez, aktorea. aktore, bitu, Aktore. adibidez. Unax? Abeslari igual. Abeslari nire bai izango nintzen. Idazle, igual. Eta ere, Zer, sukaldari. ze izango zinen. Sukaldari artista ondo dago, ez? Arte kulinarioa. Bueno, bai, artista. Bai, izango litzateke margolari gustora. Margolari. Kula ez du talenturik izan, horretarako, eskatzen hasita. Bueno, Alere, egin nuen kuadro bat egia. alere, Ari gara kuadro gizonaka. bat eginda. Bide hori, aztu egin zait, bide hori urratzen ari nahi zait. Eki Unax, artistez inguratuko gara? Ez guztiak, artistak nortzuk diren jakin nahi duguta. Zorte on finalean gaur, artistak dira margolari, idazle, zinemagile, dantzari, musikari eta bar, denpar. Piotr Ilich Tchaikovsky. Anna Akhmatova. Fyodor Dostoyevsky. Valentina Tereshkova. Anatoly Karpov. Vladimir Tachenko. Mikhail Kalashnikov. Mikhail Gorbachev. Sergei Eisenstein. Anna Pavlova. Vasily Kandinsky. Egiaztatu egingo dugu. Lau akats.
Sí. Bai, pero beste aldetikoa. Eta Ana Pablo. Zeiakatz. Justo bideak ondaz. Biakatz. Ekiteu nax. Rusiarren artean ibili garela argi geratu da, urrezko galdera. Moskun jaio ziren bi denbora. Nortzuk? Zemuz? Gaizki. Bueno, hobetzen joan gara. Bueno. Batzuk ezagunak. Zena pixkatola entzuna. Abizena. Abizena, bai da. Tchaikovsky. Zer dela esango genuke? Musikaria. Musikaria. Bai? Historiako handienetako bat. Hori da. Erromantizismoarekin lotuta beti ere. Dostoievski? Artisten zakuan? Zer? Ez dakit. Benetan, ez dakigu Dostoievski. Bai. Idazle errusiarra. Txarren garaiko egile nagusienetakoa, Krimen eta Zigorra, bere lanik ezagunenetakoa. Kandinsky. Baiezko eremuan. Margolari, errusiarra, abstrakzioaren aitzindaria hauxe. Bazoragarri ediz Kandinsky obra. Bai. Dinot, abstraktuek izan arren oso derrak. Kalashnikov, zerekin lotuko lego genuke? Armakin. Pasando. Sovietar armada gorriko kidea. AK-47 eraso fusila sortzeagatik da ezaguna. Kalashnikov. Valentina Tereshkova. Ezaguna? Ez. Ezezko eremuan zuzena da. Kosmonauta, espaziora jaurti zuten lehen emakumea. Vostok 6 ontzian. Karpov? Hau, seguru xago, ez? Karpov eta Kasparov? Ezezko eremuan Karpov zuzena da? Xake jokalaria. Gumie ginenien honet zien, bueno, Baita. jainko batzuk. Nor baino nor, Bata gainera. bestin kontra beti, ondo. Tatxenko? Niri deitu didatik. Benetan, deitu didatik, Tatxenka. Trauma, Hombre, pentsatze dut, bai. Orain gainditua, bezalde. Gainditua. Gainditua. Tatxenkori esker nintzen Tatxenkani. Ez eskoremoan zuzena da? Saskioli jokalaria. 2 metro eta 21. Oso itxusia zan, hau lor. Bai, ba. Azuri hori esatea, pentsa. Bueno, listo. Txaloak orain, ilaskiri. Sergei Eisenstein. Baiezko eremuan, artista? Antzerkia, zinema, zuzenaria, Potemkin korazatua filma zuzen duzu beste beste. Oso ondo. Ana Akhmatova. Azken momentuan, baiezko ekarri dugu, zuzena da, aldaketa? Poeta errusiarra. Euskaraz, irakurri daiteke, Bai, munduko poesiak aiera Bai, ederra. bilduan hartu du, bai. Gorbachev, nor da? Ez dakigu, Gorbachev nor den. Bueno, artistatzat, joko dugu? Bai? Bere esparruan, ez da? Bere esparruan. Bai? Agintaria!
Mikhail Gorbachev, Bai. Ana Pavlova berriz dantzari Pavlova, errusiarra. bai, dantzari zoragarria. Baina ondo, ikote? Lareun da berrogeita hamar euro. Egitu nas? Aurreko, 35.000 gehituta oso ondo. Bai. Urrezko galdera, beste 1.000 euro irabazteko aukera. Ia asmatu ditugun, ia txekuek ze fin ibili diren bebai. Moskun jaiotako 2 pertsona behar ditugu. Moskura goaz, Kalashnikov eta Gorbachev. Zuzena da? Dostoyevski eta Kandinsky ziren, aupatuak! Eta unaz, baina nahikoa noski, denera 35.550 euro pilatu da. Bazogio, naiz, ospatu. Ondo, hori da, aberatxe simulatuta Google bai, Aberatxe. Zuen etxekuek bai,